egia da. Oso engantzatuta gaude, hemendikat, ez da hemendikat, baina bai ordea antenatikat aurrera kolpez kolpea hasi da zuen albistegi favoritoa. Eguraldia lagunduta Tolosako inauteriek ekin diote eta txupinazaren ostean jendetza batu da plaza zaharrean 6 egun luzez. Hemen jai handia izango da, txaranga, musika, Euskal Herri osotik gerturatuko da jendea eta paregaba izan da hemen giroa. Oso gusto. Bai, oso pozik. Zatik inauterik azkenen oso ondo ospatzea Tolosan. Urteko ospakizunik garrantzitsuna dira azkenen Tolosarra izan di, ba, gure genetan datorren zozea, orduan oso, oso gustoa eta gogokin bizitzaitegu. Inauteriak hasi ditugu emozioz beteta, esnatu da Tolosa gaur kolorez, balkoi guztiak koloro diferentez jantzita, eguardiko 12etarako plaza gainezka zegoen, txupina bota dute, Kabialaiko lagunak etorri dira eta egin dute bere parodia, jendea barrezka dago. Eta hemendik aurrea, ba, zezenketak, txaranga kalean, txaranga nilloera, txaranga katxiera, igandean astelenitan da asteartik, tal mozorrotzen da Tolosan, eta ez aurretik, jakin dezazuen kanpotik zatoztenak. Karroza, konparsa, kastialdeko taldeak, ba, festa bere eztanda guztian, ez? Umorea eta irudumiena izango da, nagusi Tolosan egun hauetan. Eta aurten zeintzuk izango dira nabarmenduko diren mozorroak? Miércoles. Ni ba indiataz bezala. Ni sorginataz eta... Ni larunia eta miércolesetaz. Ilenia Magieto eta Landero Paola, Urazpiko Bilboko legiriaren agindupean atxilotuta zaudete, farolin eta farambolas izatearen delituagatik. Thank you.
Saiatu ziren gutxi ekitzen, saiatu ziren Euskal Herria eta Euskarazko unkari gabe uzten, saiatu ziren gu gainean akusazio larriak, bueno, inzituzten, saiatu ezin zituzten oso larriak botatzen, saiatu ziren gure kazetaria, gure lankideak etxera joan zitezen negarritera zauriak miazkazera, baina gure lankideek zuten hori zire etxera joan. Parkean bertan gelditu ziren. Era askotako babesa jaso nuen, kolektibo, sektore, norbanako, antolatuta, antula gabekok, eta guretzat, netzako oso pozgarria da, jendeari izatea, Tolosan ateratzen dira kantu jirako, eta kantu jirako izatea. Baina zio, kantu jira sortu zela, Euskaldunen egunkariaren ondoren, eta ondorioz, Euskaltzale talde batek erakizun, guazen alde zerrea kantatzea, eta askotan kontatu eta hu. Euskararen bizi berritze prozesu honetan denon beharra dugu, ezta? Eta kasu honetan hitzarmen honek badu balio simbolikotik haratago balio ere importante bat eta bada nolabait marko egonkor bat eskaintzen duela halako tamaina honetako proiektuak ongi eraman ahal izateko, ezta? Gogoratu nahi dut, konpromisoaz hitz egiten duen gobernu akordio batekin hasi genuela legealdia, Nafarroko errealitate kultural eta soziala babesteko konpromisoa, euskarak mundura irekita gizarte gisa dugun balioa biderkatzen duela iruditzen zaigu. Gure erkidegoari balioa eta beraztasuna ematen dion komunikazio tresna da. Irabazi asmorik gabeko Arabako elkartea da eta desgaitasuna duten pertsonen aldeko elkartasun proiektuak garatzea eta gaixotasun arraroak ikertzeko funtsak biltzea ditu helburu. Vital Fundazioarekin elkarteko kideak batu dira eta antolatu dute Euskal Herrian gurpil aulki elektrikoan egingo den lehenengo itzulia. Bidaia ekainaren 21ean hasiko da eta uztailaren batean amaitzea aurreikusten dute. Gasteiztik abiatuko dira eta uztailaren batean Andre Maria Zuriaren plazan amaituko dute. Deialdia egin dute egun horretarako, jendea bertara hurbiltzeko eta haiekin bidaiaren amaiera ospatzeko. 11 etapa izango dira eta gutxi gora bera egunero 50 kilometro zeharkatu nahi dituzte. Guztira 500 izango dira. Concienciar a las personas, transmitir positividad, porque para nosotros es muy importante, porque cuando te diagnostican una enfermedad de este tipo, os podéis imaginar que crees que tu vida se ha acabado, que tu mundo se ha reducido a nada, y bueno, y volver a vernos en estas situaciones y arrastrar a otra gente, pues es la leche, ¿no? Nos da mucha fuerza para continuar. Gasteiz, Urduña, Bilbo, Lekeitio, Zumaia eta Donostia besteak beste bizitatuko dituzte ibilbide horretan. Eta horrekin batera, maiatzaren 13an Gasteizen martza solidarioa egingo da Abetzukuko zubitik, 4 kilometroko ibilbidea izango da. Aurten bigarren edizioa antolatu dute eta espero dute 2022an lortu zituzten 600 inskripzioek gora egitea. La ciencia cura, la cura no está tan lejos como la gente piensa, lo único que hay que hacer es seguir investigando y la ciencia, aparte de curar, es muy cara también. Horrez gain ikastetzeetan hitzaldiak eskainiko dituzte, gazteak desgaitasun baten inguruan dauden egorei buruz hausnartzeko. Caminus elkarteak zenbait proiektu aurrera eraman ditu, Ruben Zuluetak eta Jose Ignacio Fernandezek Antonio Gonzalezekin batera osatzen dute. Lehenengo bik gaizotasun arraro bat dute, muskulo distrofia. Garatutako proiektuen artean, Donejakue bide frantzez egin zuten eta Los Monegros basoamortua zeharkatu zuten.
2022an ekintza aitzindaria egin zuten. Donejakue bide mozarabiarra kurpila ulki elektrikoan egiten lehenak izan ziren munduan. Oraingoan Euskal Herriko itzulia izango da euren urrengo erronka. Jenny Potter, esango dezu, hau ze pitzatu da? Ze izan ere gure Jenny, badakizue Harry Potterren fan amorratua da, friki ikeragarria ere esango nuke. Eta beti dabil, hortikan Harry Potterren inguruko gauzatxoak bilatzen, eta gu, berak ekartzen duenarekin gozatzen, Jenny, zer da kartzo gara? Esan bierra da egize da, fan amorratu nozela Harry Potterna, bale? Ikusi alda. Baina... Frikia bai. Bueno, Baina frikia batxarra, hori batean dana gara frikisek. Baina bai, gaurkotasun kontu bat dala, ze pasadan barikuen urten zan joku, eh? Eta gainera kriston polemik euki dau, ze gainera ize, nina zen friki fan amorratu egaz, joku barik gelditzen daz. Hain polemika gogorra izan da, ize ez da belataten joku, eh? Segaitzik, ba, J.K. Rowling, joku honen sortzaileek antza 2020 zen, sartu ban Twitterren iruzkin batzuk, apurtzuet transfoboak, ezta? Bertan, esaten ban, ba, COVID ondorengo era berri honetan, ba, hilekoa dekien pertsonantzako bebai era berri bat izango zala. Eta, ze pasetan zan, ba, J.K. Rowlingek esaten bala, pertsona horrek emakumeek zirela. Orduen polemik eman dau, emakume bakarrik ez da bela hileko aukitzen. Ezta? Ba, ez binarioak eta genero binarioa dekinak edo gizon transak bebai, hileko aukitzen dabe. Orduen bera alegindu zan, tzio hori eta gero, beste tzio batzuk botaten, ba, eske gize da, azken nien seksualitatea existibitzen da, generoa existibitzen da, ez da gizien, da gero eta putzu handi baten, handi zau baten sartzen, da azken nien, batzutan gutxiago azalduta, ez da, bai, etzian hitz zuzenak izan, jesta. Ez, berako lanik pentsatzen da, hori da okerrena, ze idatzi ban, tzio bat, esaten, berdizte zelan jantzen zaren, berdizte zer deko zu, berdizte dana, berdintxo dana, baina hilerokoa badeko zuen emakume zara eta punto. Eta, klaro, horren aurrien zein deu, jente askok boikotean nahi zen dabe jokue. Esan bierra daue bai, joku hau garatzen hasi zirela, J.K. Rowlingek hau esan baino harin hau. Ze joku bat, olako joku batek, ba, garapenerako denbora asko bida eta urte asko bidire. Noske. Orduen, bueno, ba, holanik izen da, joku ontako sortzaileek gauza batzukin bier izan da bez, baina bueno, nik ustot honi buruz, ez da, zenbat tartetan deuen bideo joku bat egitzen eta bar, hobeto azalduko dozkule, ba, landeruntzuetak, game erauntziako landeruntzuetak. Ba, holako joku bet, mundu irekikoa erraldoie garatzeko urte pila bihar dira, askotan ez da, esaten ez hasi zen garapenak ez, urre prozesu ez, langera prozesu egoten dana, kodi sortzen edo animazioa modeloak sortzen hasi aurretik horregoten dana. Ez da bai, patzen zehaztasunez, noiz hasten izan. Baina, boa, gaur egun holako joku berraldo bat sortzeko bost urte edo gehiago errez askotan. Batez bez zerotik hasi gero da, ez? Joku handizek askotan berrerabiletzen da bez, ez? Jarraipena badan edo berrerabiletzen da bez barabiletzen animazioak, modeloak eta alakoak. Ba, dibidez, lehiun urte da barri zen kasu hori da. Baina Hogwarts Legacy zerotik eniko bideo joku izan da, moto grafiko horten dute. Ba, honek denpora pila erungo gazegur nik garapenak, ez aipatu dutena, atzerapenak egon dire, berrandu txiki egon dire, eta guztire, ba, hori, bost urte baino gehiagoko garapena errez eukiko ban, baina seguru nik ez dugu jakingo ez, noiz hasi izan benetan, hau dena, ba, sortzen edo lehenengo pausu dute moten. Ba, behitzu ikusin duzuen moduen, esan duten moduen bai, ba,
urte asko bier dire olako bideo joko bat garatzeko, ez? Eta esan dut moduen, ez dakit nik badan J.K. Rowlingen hitz horretatik aldentzeko, edo benetan sartu nahi bielako, ba, bideo joko ontako sortzaileek alegindu dire esarpen berri batzuk edo esain oiko esarpen batzuk sartzen, ez da, adibidez pertsonaje aukeratzeko orduen, ez deki ba, generorik. Zuk nahi dozune aldozu aukeratu genero barik, gero ahotza bebai ez du jartzen, emakumeen ahotza, gizonezka ahotza ez jartzen dugu ahots bat eta ahots bi. Da, holako gauzak, ezta? Eta are gehiago... Autotunearekin ja zer gauza da ahotsa. Bebai, bebai. Eba, tono bebai, dozu aldatu, tono bat gora, tono bat bera, nahi dozu moduko pertsonajein nazu, gainera, biztara be ez dire asko desberdintzen, ba, danak deko guzen desberdintasunek, ezta? Bekain logizioak, bekain, ozera, ez dakit, azkenien, ba, pertsona desberdinik gara eta punto. Baina, are gehiago, ebai, aldentzeko edo ez dakitze gaitzik, jarri da be, pertsonaik trans bat, joku barruen. Zei, izango da, Tres Escobaseko Josmezeko tabernarize, ba, izango da, Sirona, uste dut deitzen dela, ez dakite holan deitzen da, baina uste dut Sirona deitzen dela, eta bera izango da, ba, pertsonai trans bat, eta zela ondakigu transa dela, ba, ba, NPG bat dales, ba, zu aldotzuen berba beragaz, eta berak erantzun deitzen dutzu. Ba, bai, oin da lasko ez nabela ikusten, baina esan konturatu ni nintzela, ez dozten ezagutu, eta esan konturatu gaur egunera arte, ez nintzela, ba, ez nintzela sorgin bat, ba, zik eta mago bat nintzela. Eta hori ikusten da, hori pertsonajea. Eta gero esango du ez dela superfan mega frikia. Ai, bueno, hone gauzak azaldun bidie, eta egizela joku askotan ikusi al... Bueno, askotan ez dakit, nik askotan, eskini ez naso oso bideo joko salie. Osa, jogatzen dut, baina ez holan mundu irek izen diren joku honetan ez naz aditu ebez. Orduen, nik ez dakit zenbatetan jartzen diren olako ba, trans pertsonaizek edo dana dalakoa. Bai. Baina, honen inguruen egondan polemiki eta gero, bai izan dela garrantzitzu egolako erabaki bat hartzie, ez da? Orduen, nik galdetu nahi zentzat bebai Landerreri, ia berak zer pentsetan dauen honen buruz. Honen inguruen, ba bueno, azken hartu da erabakitzu betez, nahiko simpliana berez jokuen, ez tegu askorik eskatzen genero inklusiboan agetxiek, ez tegu askorik eragiten jokuen, ez? Baina ezkertzen aldaketatxu beda, eta geroz eta joku egizago galako aldaketak egitzie be ezkertuko zan, ez? Oh, I hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. It took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Alde batetik bai indabe abalantxo farekoa bai hartu dabe erabaki hau ez, polemiki eri erantzune mongurien edo, euren, bai, ez da aportal den du eskero J.K. Rowlingen komentariz horregaitzik eta, nire ustez bai indabe hortik. Baina bebai askotan ez, alako jokuetan nun zure pertsonaizde sortzen duzun, ez, ba, seksu generoa hautatzen duzu, txuri emoten dutazu. Gero ez da gaitzera ikusten dugu alako aukeratxu, ez, orduen ez da ezer barrize, eta gero ez da gaitzera gaitzen dana, orduen bai apurka-apurka eskertzen goaz aldaketa horrek, ez. Ba, hori ze berau, ba, bera niritze hori da, baina egiz eta honelako bideo joku bat eitzeko bebai, diru asko eta asko bidela, eta lehenengo salmentak oso garrantzitsuak direla. Horregaitzik, Landerreri bebai galdetu izen dutzat, ia, zelango salmentak eukiduzen azkenien, uste dut nik bideo joko ontako sortzaiek ondoin dabela olako gauzak sartzen, ze salmentak antzadanez ondo jundire. Inbertsore interneta enpresantzat bideo joko munduen salmenta dire garantzitzuena, batez be lehenengo hilabetietan egoten dezen salmenta horrek, horrek hartzen dire kontuten askotan. Da Hogwarts Legacyenak kristonak izan dire, bentset, uniko ez dakik guz salmentako purdue, baina adibiz Steam moduko plataformatan ikusi lehike zenbat jokalari dauzen, ez da, egon dizen egun batien edo aldi berien. Eta ikusi dugun egaitzik, lehenengo egun honetan ikaratzeko purdue duki dugu, edizinot ezberdinek zenbat dute ikusi izan dugu bari, ez da, jokurik salduena izan dela, azken dugu honetan, eta jokatuena bebai. Orduen, garrantzi asko dugu honek salmentak, ez, bat ez bebai, investitza lehentzako, edo diru jartzen dagoen lehentzako, azken pinen. Eta jokalari piratan eta arloan, ba hori izan dela zenbatu, enpresari berez barrentzi azken pinen, ez. Sorten da bez, piratan aurka hitzeko sistemak, DRM, antikopionek sistemak ez,
Baina horrek jarrepen haitxeko ez dago ingo bideik, ezin dezu jarraitxo izan bat persena jokatu da ben, orduen hori ez da zenbatzen ez, finen. Gero bai, babazetan da, pirata askok joku erosten amaitzen dabe, guztien jakilako da olakoak ez, baina bueno, horretan eta ariko goten da, eta ezin dekin jarraipena horretan. Bueno, eta jarraitzen bagun oneri buruz berbetan, ez da izen J.K. Rowling hori eukideuen polemika bakarra joku honek. Zebe bai, historioa apurtzu bet arraro samarra dela pentsa aldugu ze Harry Potterren dauzen iratzoetan, bueno, oinarritute dau. Gauzi da honek gizakizen berdinek nahi dabela izen eta estatu kolpe bat edo antzeko zozer nahi dela, berdintasunen alde nahi dabe emon. Eta susara, ba, berdintasun horren kontra jokatzen dana. Orduan da, apurtzu bet, ez dakit, polemiki sortu da, zer gara gugara gizarte berdintzu baten kontra egon bigarenak, egize da, joku barrun be bai, ba, historio asko dauzela, eta zuk nahi dozune aldo zuela aukeratu, edo alde gon, edo kontra. Bueno, ba, Hogwarts Legacyn, ez dugu bizikusko ez Harry Potter, ez bestelako pertsona ezagunek ez, mileta zazpire garen urtiek urteko Hogwartsera bideatuko dugu. Eta bertan izango gara, bosgarren mailan, bosgarren ikasturtien sartu barri den ikasle baten rola hartuko dugu, ez? Guk sortuko dugu hasikera batetik, izena, itxurie, zehetzetan egongo den, ez? Gryffindor, Ravenclaw, Slytherin, ez? Horren hartzen aukeratuko dugu. Eta, bueno, ba, protagonistaren botere bereziko dugu, da horren inguruen, ba, historitxu bendiziko dugu, ez? Horren Goblinen iraultza bat aipatzen da, ez? Da horren inguruen sakonduko dugu asko. Eta orduan, bueno, ikusko dugu leku ezagunek, ba, Hogwarts bera, Hogsmeade erreskatxue eta lakoak, Gringotts eta beste lakoak, baina orokorrien pertsonaizek eta guztiz barrizek izango direz. Ba, bueno, zer iruditzen datzu historioa? Gerra, bai. Nik azkenian usteetena da, diru pila bat irabazten duela jende guztiak honekin, J.K. Rowling eta beste guztiek. Ja, hori izen da polemikan arazoa, ez da bela nahi J.K. Rowlingeri diruzati txikize badan behemon. Azkenien pertsona transfobo bat erizdotasun nahi lagundu diru laguntza horregaz, ez? Yeah. Bueno, dala-dalakoa, historio hau, ehun urte harin hau kokatzen da, Harry Potter baino ehun urte harin hau, eta egize da, nahiko antzeko ibilbidie dekola, eta Hogwarts berdintzu dauela, eta benetan nirelako fan amorratu bet bazaren, disfrutako dozule, ze oso oso berdin dau. Ordun galdetu notzon lan derreri bebai, ia bere ustetan, ia, joko honek bere espektatibak gainditzu deusen? Bueno, espektatiba oso altuek egon dire Hogwarts Legacyn inguruen, ez? Hype asko egon da papio joko honen inguruen. Eta behar, bat ez began eta garapen prozesu guzti eukideu, hasik edako trailerra sekulako itxuri eukitzen dien. Eta bai, gaindituko dauzen dut ez, ba, denporik esango dugu. Nik bentsetan dino lehen gortu batzuk, baina ez dudaz probeu. Eta oso ondo dagoela moten dugu. Baina ia mundirekiko joku ezen da oso oso luzi izango da segurenik, ordu piloa sartu mirko dakoz. Eta ikusteko dago ez, ia jokuek bere osotasunien merezidean benetan, edo Harry Potterren unibertsoan gerotu niko mundirekiko joku badan bakarrik edo ez, ez da. Ba hori ze, niri jokue asko guzteu date, jokatzen hasi naz, dana esan bierra dau, eta kriston monoa gaz nau, nik uste duten beti gurten da segizien jugona zela jolazten, baina egize da, gogoz gelditzen zela joku hau euskaraz jolazteko. Eta badakigu gamerauntzeak askotan jokuek euskaratzen deuzela, orduan, Hogwarts Legacy euskaratzerik bai? Ba, Hogwarts Legacy euskaratzi asko guzteko dakun, baina oso zaila izango da hainbat arrazoetatik, lehenik eta baino dako joku handiz izen da ize zinezkoa izango da garatzaile ikas berbain, kasunetan Warner Bros. Avalanche Software egaz berbain eta ofizialki euskaratzuko aukeri egotia. Orduen itxuli nahi izen ezkero modu ez ofizialen egiko gendun. Eta bigarren arazoa da joku honek nolako estilotuak. Jaizketaldi testu mordoa okuzen dabe, kasunetan ez dira bakarri jaizketaldizek, gero joku barruen menuetan ez, testu pila egoten da, ba, Hogwartsen ez du izi liburuz berretan, pertsen ez du izi berretan, ez? Orduen da azken finean, liburu beti itzultzi baino lan handi zago, ez? Testu pila, izketaldi pila egoten dira. Bai egize da, azken daldi izan hasi garela apur bet, bo, ez da itzultzaien euron alakaz, hor sakontzen, da lana errazten, baina ez da bat ez erreta izaten, ez? Eolako joku handi zek itzultzi. Eta bukatzeko ez dakik gure da, beba ez, lehenengo konprobe birko, egiaztatu birko gandune da, ia joku hau itzulitze, jokuen implementetako aukeri gongo zen. Zitzulpen hori, bitzategi horrek jokuen sartzeko aukeri gongo den edo ez.
Fukunanak ez da aukerari emoten, eta orduen alperrikako lana izan leke, orduen lehen gota bain hori egiaztetu duko gendun, eta hortik ba, erabaki itxuliko badugun edo ez. Prinsipioz behintzen dezteko gu asmo hori, baina etorkizunien ba, ikusten badugun jentiek gogoa dekola eta zinen lan voluntarizoa hau dana, eta horretarako prest dagoela ez, fukua guztan jakilako, ba gu posikin gogendun ez. Erantzungo